Ilundago mundua eta gu iesigoaz sorterritik deserrira. Ilundago mundua eta gu itzultzen goaz deserritik sorterrira. Esan berdet, diskoaren izena esna dala, baina bi diskota jungo dala, ez? Bi diskoak esna dira, biek esna izena dute, baina biak oso ezberdinak izango dira. Lehen zatiak Euskal Herria du ardatz, eta Euskal Herria du ardatz batez ere gure barnea. Zor genio nolabaiteko begirada bat gure barneari. Disko batzutan beti abestin bat dagoela, hau igual aldatu banu edo bestea, holakoik ez gertatzeko egin duguna da bi zatitan banatu. Guk esna begiratzen diogu munduari, begiratzen diogu gure herriari, gure barneari. Eta, lehenengo diskoa nik nire eskuetatik pasatako abestiak dira, ez? Aurreko diskoetan bezala. Ez genulako galtzea nahi esne beltzak duen kolore guztioi. Eta batez ere, horrek ematen digu indarra, eta taldeko kide bakoitzak ematen dio indar propioa esna egote horri. Oraingoz aterako da lehenengo partea Durangoko azokako eta bigarrena maiatzean aterako da formato txiki batean, ahalik eta merkeen erosteko jendeak, eta disko hortan egongo da bere ranura txiki bat edo CD-hoi akoplatzen dana. Eta batez ere gu nahi dugu gure entzulei, gure musika maite dutenei, esna egotera gonbidapen bat egin ere. Ilundago mundua eta gu iesigoaz sorterritik deserrira. Ilundago mundua eta gu itzultzen goaz deserritik sorterrira. Lehoia hautatu dugu, zen da, gure musikak badu melodikoki baditu erritmo batzuk erregearekin zerikusi handia dutenak, ez? Erregean beti lehoi bat izan da nolabait figura bat jakina ezaguna mundu osoan. Egia da lehoia asko gustatzen zaigun animalia dela. Gehien bat berea defendatzen duelako asko, eta iruditzen zait esne beltzak asko defendatzen duela beak pentsatzen duen guztia, eta ez dakala inongo problemik esateko ere abestietan. Baduelako pertsona bakoitzak du bere kolore propioa eta eranzten diona taldeari, eta horrek osatzen du esne beltza. Eta esne beltza da lehoi koloretsu hori bakoitzak egiten duela indartsu taldea bilakatuz, ez? Con una sonrisa es fácil esperar. Leio bat itxita argia logelan. Kalean euriak busti nauenean, busti zezkin masailan malkotan, lehen egoten nintzen. Honetan gehien bat reggae aldera bota dugu, abesti asko daude reggae estiloan, baina beti disko guztietan nahi izate du puntu bat sartu sekula ez du nahi esne beltzak, ez? Eta horregatik izan da pixka bat El Canijo de Jerez eta Niño de los Recausekin juntatzea eta rumba bat egitea lehenengo aldiz esne beltzakin, eta rumba hori esne beltzan kolorea eukitzea, ez? Baina kolaboratzaileak bestela ere euki ditugu Green Valleyeko Ander, oso laguna egin geha berarekin, bestalde ere Zooko abeslari egondare bai, asko pila gustatzen zaigu Zoo, iruditzen zaigu gaina katalana indartzen duen talde badala, eta guk euskeraz egiten dugun indarra hori asko baloratzen dugu beste taldeak bereien hizkuntza eta hizkuntzagatik egiten dutena, ez? Nik gehien bat diskontan nabarmenduko nukena da taldekide berrian ahotsa, ez? Pini. Taldekide berri bat sartu da taldean eta diskontan nabari da asko bere presentzia. Taldekide gehienak bizi dira bestaldean, Euskal Herria dela ere, eta han euskara eta gaztelera hitz egiten dira. Eta hemen euskara nekez hitz egiten da,
zapalkuntza bat egon delako maila horretan, hizkuntza bera ez delako ofizialki ere onartua, baina bizirik dirau ez, eta frantsesa da nagusi. Hasteko guk onartu behar dugu gure herrian badirela hizkuntza desberdinak eta ez dela soilik euskera, naiz da gurea den, babestuko dugun, defendatuko dugun da maitatuko dugun ezeren gainetik, ez? Bueno, guk euskera abesten dugu, euskera gure hizkuntza dalako. Eta egia da, bai gaztelera, bai katalana sortu dugula. Zergatik, kolaboratzaileei deitzen dietenean, azkenengo gauza nahi etena deiei euskaraz abesten jarri. Beak nahi badute, ni ados. Baina nahi etzaiku gustatzen nahi kolaboratzeko deitzen diatenean, nahi gazteleraz abesten jartzea edo beste hizkuntza batean. Nik abesten detena ondo jakina ez ze abesten deten eta zer esaten deten. Eta badira ere, kezkatzen gaituzten gai hainitz eta gai horiek dire festarako musikarekin uztartu nahi izan ditugunak eta badirela gertatzen diren erasoak edo emakumeak gaur egun 21. mendean oraindik aske dantza egin eta aske salto egiteko ere eskubide gutxi du ez lurralde zapalduetan, baizik eta lurralde garatuetan, gure herria bezalako lurralde garatuetan, eta emakumearen eskubideak oraindik hankapean daude. Gero letra eta musika uztartze hori lan handia egin dugula, besteetan baino askoz gehiago eta Txuria eta biok asko elkartu gehala, eta oso ondo pentsatuta daudela hitz bakoitzan nola jungo dian, ez? Lehen kanta da Sorterritik eta amaitzen den kanta da Juntu. Eta Sorterritik juntu egin dugu, sorterrian bertan egin dugu, juntu eman behar diegu bai emozionalki eta bai arrazoi betez erantzuna mundu hontan gure herrian bertan gertatzen zaizkigun gauza okerrenei eta eder bihurtzeko juntu ekin behar dugu, juntu egon eta juntu jarraitu. Guain gontan La Prisa matako diseinatzaileakin eta balurekin egon geha dena jorratzen. Eta egia esan bereien esku utzi dugu dena eta lehenengo impresioa gure bialdu zigutenean izan da, hala, zer da hau, ez? Nola uztartu lehoi bat koloreekin, ez? Eta, sortxundituta geratu geha eta iruditzen zait jo dutela bete-betez gu nahi dugunakin. Utzirazu zure lurraldetan, justizia bilatzen, okerroten nagoen ohartzen. Utzirazu nire lurraldetan, justizia bilatzen, okerroten nagoen ohartzen. Etorkizun berri bat sortzen. Lehenengo zuzenekoa emango dugu disko orkesten Durangoko azokan, abenduaren 7an, eta egia esan oso gogotsu gaude, jai berezia izango da, Durangon bertan egongo galako gure disketxeakin, bozgorakin, eguneroan egongo gea gure diskoa defendatzen eta leku polita iruditzen zaigu diskoa aurkezteko, ez? Eta laguntzaile berezi batzuk izango ditugu eta nik uste oso politia gateako da. Nik uste dut esnebeltzaren maitaleak aurkituko du esnebeltza. Hau da, esnebeltza guk geuk ere ez genuke definituko. Esnebeltza da aldatzen doan zerbait, ez, etengabe. Gu geu aldatzen goazelako. Horako kanbio txiki bat edo aldaketa txiki bat egon bertzula eta badei jaso genuen Son de Tres lagunek egina eta bereiekin hastekoak era orain lanean. Eta egia esan oso gogotsu eta Son de Tresekin ikusten dugu Euskal Herritik ere lekuago gehiago eta iritsi aldegula, baina beti ere ahaztu gabe nondik gatozen. Eta beti esaten dugun bezala, kanpoa jote ganean, hemengoa erakutsiz eta bertakoa jaso eta hona ekarriz. Guretzako hala da bizitzeko modu bat, eta da bizitzeko modu bat ere proposatzea. Eta bide hortan, abesti bakoitzak, nik uste entzule bakoitzak biziko duela manera desberdinez, eta justuki hori da guri ilusio gehien egiten diguna.